itxarragarien. Beste batzupe bai. Benei, agur agur. Ederto. Argazkiak. Bueno. Anizin, ezitizi euskara barik. Hori. Beitxu. Horrika, saltoka, dantzan. Aupa. Iaia, kamarara begiratu, barretxu bat eitzeko. Beitxu. Hori. Altzalekukoa, barretxu bat egin hemen kamarari, Eta orain lekukoa hartu dabe mendialdeko herrirat, bai? Primeran egin dozue biomendikoek, primeran! Tranquil! Tipitapa! Animo! Kafia, ne? Ia noiz datorren korrikia, ia? Ujanda, nere! Korrika bida moduan ateratzeko aurrera, ez da? Pankarta dotor, hori dinue. Ia, zarata pizkat egingo dugu? Ia. Ondo zoaze, bai, ez da?